Bide honetan jarraitzen dugu egiten polinomio arteko eraiketak. Kasu honetan ja ez dira gertzen bakarrik biderkaketa, baizik eta batuketak eta kenketak ere egin behar ditugu. Da, 91. orrialdeko posgarren ariketa. Lehenengoan, daukagu, x bider 5x karratu gehi 3x ken bat, ken 2x karratu bider x ken 2, gehi 12x karratu. Bueno. Edo zein motako elementuen arteko eraiketak egiterakoan, ordena mantendu behar dugu. Hau da, eraiketak egiten dira, lehentasun konkretu batzukin. Hau da, lehenengo, egin behar ditugu, parentesis barruan dauden gauzak. Horrekin amaitzen dugunean, biderkaketak. Berreketak lehen, biderkaketak zatiketak, eta gero amaitzeko batuketak eta kenketak. Kasu honetan, egin behar dugu, lehen biderkaketa hau, harakin, bigarrenez, hauze biderkaketa, eta gero, kenketa hau, eta bai batuketa. Kenketekin, puntu handi zibili gara. Sarri, minusekin nasta itzen gara, eta ikur guztiak espaitu ipintzen bida moduan txartuteten dago. Hor nortan, kontu handi zibili gara. Bueno, basiko gara. X bider 5x karratu da 5x berriru. X bider 3x gehi 3x karratu. Eta x bider minus bat ken x. Orain, minus 2x karratu bider x da minus 2x berriru. Eta minus 2x karratu bider minus 2 da gehi 4x karratu. Eta maitzeko gehi 12x karratu. Orain, monomio antzekoak batu behar ditugu. X berriru, ditugu. 5x berriru, ken 2x berriru, 3x berriru. X karratu, 3x karratu, gehi 4x karratu zazpi, gehi 12, 19x karratu. Eta bakarrik geratzen da, ken x. Hau da emaitza. Beren kasuan daukagu. 5 bider x ken 3, gehi 2 bider gehi 4, ken zazpiaren bider i ken 2x gehi 3, ken 8. Juten gara bidertzen, eta lehenengo, 5 bider x, 5x, 5 bider minus 3, ken 15, 2 bider i, gehi 2i, 2 bider 4, gehi 8, minus zazpiren bider i, minus zazpiren bider minus 2, gehi 14eren x, eta minus zazpiren bider 3, ken zazpi, barkatu. Zetxik, minus zazpiren bider 3, minus zazpiren bider 3, 3 uriaz simplifikatzen da, edo nahi baduzue, minus 21eren, hau da, minus zazpi. Ken zazpi, eta gero amaitzeko, ja, ken 8. Ez da sartzen hemen, hemen, ken zazpi, ken 8. Arrazo bat eukidot eta eskapatu intzatamen da, ken zazpi, hau borragot, ken zazpi, ken 8. Hau, saiatu bezarie, ez gertatzen. Hau da, aurrikusin behar duzue, honen garapena, ez dala sartuko zure horrian edo nahi duzun lekuan, eta beste lerro baten idatzi osorik. Hori zaten duten ez hori ingot. Txaro. Zeran duguna. 5x, ken 15, gehi 2, gehi 8, ken zazpieren i, gehi 14eren x, ken zazpi, ken 8. Orain, batuketa jumiar gara egiten. Xak.
bostekiz ken gehi amalau eren ekiz. Oda, bostekiz gehi amalau eren ekiz. Hauze batuk eta egiteko ekizak elkarrekin egatiko da ekiza bidergai komunatara, lagun esamen pintzen, eta ingo dugu bost gehi amalau eren. Eta batuketa egiteko egin beharko genuke, egin beharko dugu izendatzaile komuna. Vale? Iak gehi bi i ken zazpi eren i. Beraz, hemen berriro gehi bi ken zazpi eren bideri egingo dugu. Berriro hemen izendatzaile komuna egin bere izango dugu. Vale? Beraz, iak, listo. Eta orain, zenbakiak minus 15 gehi sortzi minus zazpi. Ken zazpi minus 14, ken sortzi minus 22. Vale? Berdin, eta orain enbeko genuke hau. Erenak badira 15, bost dira 15 eren. 15 eren gehi 14 eren, 29 eren ekiz. Bi dira 6 eren, 6 eren ken zazpi eren minus bat eren i, ken 22. Ez, mendoko amaituta ariketa. Vale? Borrengo tesauek eta engo ditugu C eta D. Amabost bider bi bider ekiz ken iru zati iru. Ken lau bider iken ekiz zati bost. Gehi ekiz gehi bi zati amabost. Ken zazpi. Bueno, beira. Hemen, zuiazki, gure tentazioa izango da, edo zegoen tentazioa izango da, barruko kenketak eta batuketak egiteko izendatzaile komuna egitea. Beira, fijatzen da zerie, kanpoan dagoen zenbakia da izendatzaileen arteko MKT. Eta guk, bidertzen baditugu, batuketak egin aurretik, bidertzen baditugu, zatiki guztiak bidera 15, jongo dira simplifikatzen. 15 zati iru, 15 zati bost, 15 zati 15. Ikusiko duzu, beira. 15 bider bi ekizken iru zati iru, hemen 15 zati iru aldugu simplifikatu. Eta geratuko zen, 15 zati iru bost, bost bider bi 10. Vale? Ken, 15 bider lau, bider iken ekiz, zati bost. Bueno, hemen, 15 zati bost, aldugu simplifikatu. Eta moten dau, iru bider lau, 12. Gehi, 15 bider ekiz gehi bi, zati 15, eta ken, hau 15 kon 15 kenduko da, eta 15 bider zazpi. Vale? Orrun, esan duguna, 15 zati iru bost, bider bi, 10 bider ekiz ken iru. 15 zati bost, iru, bider lau, 12, beraz minus 12, i, ken ekiz. Gehi, 15 zati 15 desagertu da, beraz, ekiz gehi iru, ken 15 bider zazpi, eunda bost. Orain, jongo gara bidertzen, 10 bider ekiz, 10 ekiz, 10 bider minus iru, ken 30, minus 12 bideri, minus 12 i, minus 12 bider minus ekiz, gehi 12 ekiz, gehi ekiz, gehi iru, ken eunda bost. Orain, zenbat ekiz dauz? 12 ekiz, dugu 10 ekiz, gehi 12 gehi bat, dira, 22, 23. 23 ekiz. Iak, minus 12 i. Eta zenbakiak dira minus 30, minus eunda bost, minus eunda 30, gehiru, minus eunda 32. Eta honekin amaitu dugu. Eta amaitzeko azkena. D. Den daukagu. Ekizkarratu, ken bi ekiz gehi zazpi, bider bost ekiz berriru gehiru, ken
2x ber bost, ken 3x berriru, ken 2x gehi bat. Berdin. Bueno, lehen komentatu dut apurtxu bat, aurreko bideo batean. Bueno, hauek minusak, minus eta parentiz bat datorrenean, oso arriskutsua dira. Vale? Hemen arazoak alditu zuki. Eta hor konzentrazio guztia ipini behar duzu. Vale? Ba, bestela jarretuko goita. Lehen egin behar duguna da, biderkaketa hau. X karratu bider bost x berriru. Vale? Oda, bost x ber bost, x karratu bider iru, gehi iru x karratu, minus 2x bider bost x berriru, minus amar x ber lau, bai? Bi bider bost amar, eta x bider x berriru, x ber lau. Minus 2x bider iru, minus 6x. Eta gero, zazpi bider bost x berriru, gehi hogeta ma bost x berriru, eta zazpi bider iru, gehi hogeta bat. Eta ben, minus honek, engo dagoen izango da, barruko guzti zeinuak aldatu. Oda, minus 2x ber bost, gehi 3x berriru, gehi 2x ken bat. Eta ben ja bakarrik, ba, monomiantzekoa jun bat. X ber bost, ditugu, bost x ber bost, ken 2x ber bost, 3x ber bost. X ber lau, minus amalo x ber lau, eta gehiagorik ez dagoenez, minus amar x ber lau. X berriru, ditugu, hogeta ma bost, gehiru, hogeta ma sortzi. X karratu, iru x karratu, bakarrik, beraz, gehiru x karratu, xak minus 6x, gehi 2x minus lau x, eta zenbakiak, hogeta bat, ken bat, gehi hogei. Listo.